Anai arreba maiteok, abendu aldiak Belengo portaleraino eroan gaitu, bertan jasoera miresgarria ikusi daigun. Jangoikoa ume eginda, geure haragiko eta gure artean agertu da humiltasun eta pobretasun betean. Honan zenbateraino maite gaituan erakusten deusku, San Paulok dinoanez, izatez jangoikoa izan arren ez eban bere burua jangoiko mailan erakutsi. Bere burua beheratu egin eban, ostera, morroi itxurea harturik eta gizonen antzeko eginik. Azkan ikusi daikegun apaltasun eta pobretasun horretan ikasten dugu maitasuna zertan datzan. Nork bere burua emon eskaini. Belengo apaltasun honek ez dauka zerikusirik euren adierarik sakon eta berezkoena estaliz, jai honek batzen dabezan azaleko hainbeste gauzagaz. Horregaitik, atxikidura antzuak alde batera itxi eta ospakizun hau benetan bizi behar dugu. Egunotan gaizok bakarrik bizi zarienok, krisiaren eraginak jasaten dozu esanok, lan bila diardu zuenok, etorkinok eta edozen arrazoiren gaitik edo dagoeneko aitaren etxean diralako senide eta lagun kutunen utzunea sentitzen dugu zuenok, bihotz bihotzez gogoratu gura zaituet. Jangoikoaren bakea zuon bihotzetan biztu daitela eta itxaropenez bete zaiezala. Kristo Jesusek izan ebazan asmo berberak izateko dinozku San Paulok. Jaunak bere gain hartu dau gure gizatasuna, bere buruari lehentasuna, kendu eta gure alde eskainiz azten ondorio etaraino. Gabonetako misterioari begiratzea, gure askatasuna baldintzatzen dauan, hainbeste gauzari uko egiteko deia da, eta Jesusek egin eban lez, eskaintzan eta zerbitzuan besteak maite izateko deia. Krisialdi gogor honek, sistema ekonomiko eta finantzarioren, euskarrien gabezia antropologiko eta etikoak agertzera emon deuskuz, sistema horretan gizakiak ez ezik beste interes batzuek daukielarik nagusitasuna. Horregaitik, gabonak deia dira gure bizitzako ohiturak aztertu daiguzan bakarka eta familian. Danok, gizabanako talde zein erakunde autokritika egin behar dugu. Datu guztien arabera, geuk be urte luzez indarrean egongo dan krisialdi hau suspertu izan daben planteamentu eta jokomoldeak izan dugu zalako. Gabonetako espiritua geuri egin eta kontsumo arduratsua eta Jesusen ikasleari jagokon neurritasuna berreskuratu behar doguz. Eta jauna eta lagunurkoa gure jardueren bihotzean jarri. Aldi honek guztion ongizatea bilatzera, gizatasunez jantzitako ekonomien garapenerako sormenera, zerga betekizunak kontu handiz betetera, laguntza publikoen banaketa eta erabilera arduratzura, lan eta enpresa egitasmoa barriak suspertzera, eta makalenei laguntzeko eta herrialde txirotuei lankidetza eta alkartasuna eskaintzeko eskuzabaltasunera bultzatu behar gaitu. Jesusen barri ona, gauza guztien gainetik, itxaropena da munduarentzat. Krisialdia gaindituko badugu, gizakia giza jarduera guztien ardatzat jarri behar dugu, eta bakarka zein alkartean bihotz barritzeko bideari ekin behar deutzagu. Elizaren doktrina sozialak, gordeten dauan jakituria praktikora joten badugu, argibide baliotsuak aurkituko doguz guztion zerbitzura dagoan eta zuzentasuna eta alkartasuna sustatzen dituan
ekonomiari begira gadoz dagozan egiturak birsortzeko. Gauzatu egin behar doguz, guztion alegin eta sakrifizioak batuz eta urrengo belaunaldientzako ekonomia eta gizarte oinarri sendo, zuzen eta jasangarriagoak ezartzen laguntzen dihar dugula sinistuta. Gabonetan, gure bakea dan eta santuen herri lagun eta jongoikoaren etxeko, egiten gaituan, Jesusi harrerea egiten deutzagu. Ilabete honetako barriek, bakean bizitzeko itxaropena berbiztu deuzkue. Gizarteak aurrerapen handiak egin ditu indarkeria guztiak gaitzesteko. Danadala, ibilbidea luzea da oraindik eta sendatu beharreko zauri asko dago. Egian, zuzentasunean eta ongizatean oinarritutako eta errespetuz, bakez eta zenidetasunez, jantzitako bizikidetasuna eraikitzen ahalegindu gura dugu. Kristogaz adizkitzen gaituan bihoz barritze pertsonal eta komunitarioa erabakigarria da eliz batasuna sendotzeko eta gure gizartean adizkidetasunaren legamia izateko. Eukaristia ospakizun guztietan onartzen eta eskaintzen dugun biktimak argi egiten deusku, bera terrorismoaren eta indarkeriaren, mehatxu eta irainaren zauria jasan, tabenen eta jasaten diarduenen arpegian ikusteko. Ezinbestekoa da, belaunaldi gazteak benetako askatasunean, egiaganako maitasunean, onbidean eta zuzentasunean estea, hortik sortuko dalako benetako bakea. Honen aritik, familia bakiaren kulturaren oinarri erabakigarriak landatzen dituan jatorrizko hezkuntza esparrua da. Gure elizbarrutiko kristinau alkarteetan bakiaren aldeko otoitzaldiak eta hausnarketa eta konpromisorako jardunak ugariagoak izaten dira aldi honetan. Gure bakia dan Kristo, gure artean geratzera dator eta gure bihotza eta giza alderdi guztiak beragana bihurtzen diranean eta berak aldatzen dituanean onartu daikegun doea da. Gabon santu eta zoriontzuak eta badinkapenez betetako urte barria opa deutzuedaz. Gabon gauean aurkitu daizuela tartetxo bat, isiltasun eta otoiz giroan, berengo portalearen aurrean, Jesus jaio barriari begiratuz, berau onartu daizuen eta beragaz batera maitasun, itxaropen eta bakez betetako aldi barriari ekin deiozuen zuon bizitzetan. Bihotzez.